Mendelaurden, 25 urte, beteko ditu aurten Euskal Herri mailan era honetakoa den azokari garrantzitsuenetakoak, Bermeoko arrain azokak. Aurten, maiatzaren 17, 18 eta 19 ospatuko da, eta aurtengo kartelak 25 urte hauetan presente izan diren elementuak ageri ditu. Arraina, kontserbak, itsasontziak, arrantzaleak, udaletik gogorarazi da, Bermeoko itsas produktuen erakusleio aparta dela arrain azoka, eta udalak bere apostua berresten duela arrain azokarekiko. 25 urte hauetan, Bermeoko arrain azoka erreferente izateko lanean jarraitzen duela berretsi du udalak, kontserba etxeekin eta erakundeekin batera. Iaz, Bermeo Tuna World Capital ekimena aurkeztu zen, aurten, Bermeo Tuna World Capital ekimenak bere espazio propioa izango du arrain azokan bertan. Udaletik gutxienez, arrain azokak beste 25 urte betetzea da helburua.